Bale, oinguan, esketxapeko ariketa bat egingo dugu. Pieza bat marraztuko dugu edo 3Dn eraiki egingo dugu. Hortarako esketxap erabiliko dugu. Ikusi duzuen nola sartzen den, horren pausoak jarraituko ditugu. Lehenengo, neurriak aldatu behar dira, milimetrotara. Eta orain hartuko dugu errektangulo erreminta eta horrekin azpiko azalera egingo dugu. Hortarako neurriak jarri behar dira. Behian ikusi duzuen nola jartzen den, 50,80. Handitu egiten dugu ondo ikusteko azalera, eta orain emango diogu altuera. Hortarako push-pull erraminta erabiliko da, tira edo bultza, eta 50ko neurriarekin. Orain ondo posizionatuko dugu pieza, kuboa edo, eta hasiko gara zatitzen. Zatitzen dugu erabilitea esketxapek dakon abantail bat, izango dugu. Izaten dela, erdixak eta kalkulo egiten dugu beak. Ikusiko duzu erdialdera inguratzean urdin ipiten da. Horri dela eskina horren erdixa. Horren erdixan erdixa, atza erdixan erdixa, eta hola fango gara zatiak egiten. Bueno, onaino nahiko erraza izan da. Orain egin behar dugu hor goiko kurba hori edo zirkunferentzia erdi hori. Ikusten duzuenez, 20 milimetro dauz hortik horra, baina hortik erdira, etzaten dugun erdixana ez dauz 20. Orduan, zirkunferentzia erdi egiteko, erradixua berdina izan bida. Oan zein got, hori ezabatu, eta nik kalkulo egin got, erramenta honekin, 20 milimetro bera. 20 idatzi iken dut, hor daude, 20. Hor ingot linea, alde batera eta bestera, eta angulo de radios erramentarekin egingo dugu zirkunferentzia erdi marraztu hor. Orain, pultza egingo dugu sobran dagoenari, en la cara agertu arte, eta horrelak kendu egiten dugu soberan dagoena. Garbitu egingo dugu orain azalera, eta jarraitu egingo dugu. Orain erdian, zirkunferentzia bat egingo dugu, hori egiteko erramintarekin. Erraminta jartzen du, baina, zirkunferentziak egiteko balio du. Emango dugu 10ko erradixua. Eta lehen bezala pultza egingo dugu erditik, en la cara agertu arte atzian, hortxe, desagertzeko. Bestela ez dago ondo egiten. Hortako posizionak bidu ondo pieza pultza ondo egiteko. Jarraituko azpikoarekin. Azpien berriro zatituko dugu erdixan erdixa eta atzea erdixan erdixa. Haren ikusiko duzue. Bueno, hau egiteko pikimal liau inaiz, baina era asko dauzitiko. Egin jotena da, neurtu 10 milimetro, 10ko erradioko zirkunferentzia erdi egiteko. Eta bain, kenduko dut sobran dauzen lineak, engotena pultza desagertu arte. Garbitu dugu eta orain geratzen zaigu ezkerraldeko aldea. Hau erraxagoa da eta uste dut samurra ingo zuela. Goikaldi hori kendu, pultzaina. Eta orain bi eskaloi egitea da. Bi eskaloi eta erdixan utzunia errampa batekin ikusiko duzu.
push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out, you can't get to me. Say what you wanna say, go take it all away. But I'm here to stay, no, you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down, but fire away, away. Eta behin amaitzen dugunean, gorde egingo dugu, ikusiko duzuen nola egiten den, jarraitzeko beste egun baten lanian, edo badazpada gordetzeko. Zer berez zuek entrenatu behar duzuena da, honen irudia, pantalla irudia. Ados? Gordetze askotan, hau azalduko zaizue. Baietza monbida. Sí, eliminar todo. Berez, ez dozu eserre ezabatzen. Lasai egon. Aukeratu nun gorde eta izena jarri. Eta listo. Hala, ondo izan. Where we can dream again. I'll tell you all my secrets. We're encouraged like a second skin.